Hemen bildu gara gaur, azken aste eta hilabeteetan Euskal Herria Bilduren baitan lanean aritu garen amarnaka militante. Ez gaude deno, jakina, sorionez, milaka gara herri lanean ari garen kideak. Udaletxeetan, hausolkarteetan, mugimendu sozialetan eta behar den toki guztietan. Maitasunagatik egiten dugu. Eta gure bizitzen zati handi bat, handi bat dedikatzen diogu egitasmo honi. Sigla politiko batzuen gati baino, herri honen gatik egiten dugu. Izan ere, EH Bilduren izateko arrazoia herri honen zerbitzura jardutea da. Euskal Herria bezala EH Bilduren komunitatea anitza da, askotarikoa. Ego Euskal Herriko baster guztietakoak gara, adin guztietakoak, jatorri eta sentsibilitate politiko anitzetakoak. Gure aberastasuna ez da dirutan neurtzen, biltzeko gai garen kapital politiko eta indar komunitarioan baizik. Jarduteko modu eredugarria dugu. Politika ez baita guretza delburu, bitarteko baizik. Kolektiboan egiten dugu, elgarlanean sinisten dugu. Ateak irekita ditugu inorrez soberan herri honen eraikuntzan. Feminismoak erakutsi digu bakarrik ezin dela, baina elkarrekin urruti, urrutira iritsi gaitezkela. Eta horregati sinisten dugu auzolanean. Eta sinisteaz gain praktikan jartzen dugu guzti hau. Azken asteak dira honen adibide garbia. Ezinezkoa zela esaten ziguten eta egin dugu esaldiarekin abiatzen genuen ustailaren hogeta irurako hauteskunde kanpaina. Eta baiestapen hori bera gaur errepikatzea tokatzen zaigu. Hauteskunde kanpaina eta maiatzaren hogeta sortziko gau magikotik entozen. Eta Hedden de Mbora Rigabe, Ekinge Nion, Erronca Berrioni. Porque no entendemos otra forma de hacer que, que no sea la de la Uxolan. Porque nuestra ambición es equivalente a la altura en la que este país nos exige estar. Decimos hoy desde Alchazu, con toda la humildad, pero orgullosas, que la de EH Bildu es la mejor comunidad que existe. Que sin esa comunidad, sin ese trabajo voluntario y gigantesco, hubiese sido imposible llegar hasta aquí. Txalotzekoa da benetan, azken hilabeteetan egin dugun lana. Lortu dugun guztia, eta onaino iritsi izana. Baina hau jakina, ezin litzateke hausolani gabe, komunitaterik gabe, esku eta burmuini gabe, zue gabe.